Kaixo, gauri idatzi nun berzo bat kantatuko dizut. Berzo hau berzo pasakopla liburuan dago eta bere izenburua da Ilotzen gainean. Egia esateko ez daukat ahotsa onik, así que, baina, saiatuko naiz. Eraikin handi batzuk daukate, xarmata edertasuna. Koliseoan ikus daiteke garaiko eroitasuna. Fundamentuek berriz islatzen digute morroitasuna. Jauregi asko eraikitzean egon zen gaixotasuna. Zeren gizaki askok sufritzen zuten desberdintasuna, eta Ilotzen gainean egin zuten abereztasuna. Dudarik gabe handien faman, besteen txirotasuna. Eta batzutan handitasunak falta du askatasuna.